Gabila izen burupean aurkeztu ditut. Zeren, bueno, pentsatu dut hori ba, idea horrek nik ondo adierazten dula hemen dagoan lana. Erabiltzen den teknika, ba, akrilik bat, ura eta pintura, ez da besterik. Ez da teknika bat ere komplikatua, gertatzen da ditu bere magiak eta bere trukoak ditu. Eta orduan, ba, urteak dara matzaten ez hortan, ba, bueno, ba, elkarra esagutzen du, elkar ondoko puntzen gara, eta batzuetan nola funtzionatuko duen. Eta esker, ba, bueno, ba, saiatzen naiz, nahi komene zaizkiten gauzak, momentu ero, ba, egiten. Eta elemento minimoekin,